Elosua Plasentziako estazio megalitikoa, Elgoibar Bergara mugan, 15 bat estruktura megalitikoz osatuta dago, eta gure lurraldeko fenomeno arkeologikorik garrantzitsuenetakoa da. 1920ko abenduan, Jose Miguel Barandiaranek monumentu megalitiko batzuk aurkitu zituen. Eta hurrengo urtean, Enrique Eguren eta Telesforo Arantzadiren laguntzarekin indusketa lanak egin ziren bertan. Iraganean, inguruko herritarrek monumentu gehienak arpilatu zituzten, mitologia eta kondairek bultzatuta. Gentilek eraikitako monumentuak zirela esaten zuten kondaira hauek, eta bertan, urrez beteriko kutxak lurperatuak zeudela ere sinisten zen. Arantzadi Zientzia Elkartea, DBGSaren laguntzarekin, eremu berezia hau aztertu eta bertan gordetzen diren xehetasun guztiak azaleratzen saiatu da. Trikuarrien bidea balioan jartzeko, Manu Zeberio eta Jesus Tapia arkeologoek indusketak egin dituzte monumentuen garaia, barnean agertzen diren materialak eta tipologia baieztatzeko. Bueno, la importancia de la estación megalítica reside sobre todo en la cantidad, en el número de monumentos megalíticos que existen en un espacio tan relativamente reducido. Hasta la actualidad este lugar ha estado surcado por multitud de caminos, antiguos caminos carretiles que hoy en día están abandonados y no son más que senderos. Pero precisamente esta es una zona de paso y de comunicación entre diferentes grupos humanos que están ubicados en los diferentes valles. Naiz eta hilobi izaera galdu, monumentu megalitiko hauek mugarri lanak egiten dihardute. Jesus Tapiak azkenaldian burutu duten indusketaren ezaugarriez hitz egin digu. Gure lana indusketa normal bat izan da, konprobazio kata bat egin dugu, zulo bat, lurra pixkanaka kenduz, eta azpilan dagoena dokumentatuz. Orduan, indusketa eremuan ikusten da reliebea afloramentu bat baino ez dela, egiazko gamararik ez dagoela, eta terrenuak ematen duen berez forma naturala dela. Kanpoko itxurak trikuarri baten egitura ematen du, baina indusketak demostratu du forma naturala dela. Harria, seguruenik, neolitoan edo geroago ekarri zuten bidean marka berezi bat egiteko. Trikuarri bat ez dela demostratu denez, beste azalpen bat bilatu behar zaio fenomeno honi. Gure hipotesin artean, monolito bat izatea, da garrantzitsuena, megalito bat, monolitoa menir antzeko zehozer. Bere garaian ez dakigu zutik edo etzana utziko zuten terrenuen gainean marka bezala, baina ni nagoen zulo honetan, egia da zulo honetan material prehistoriko batzuk aurkitu ditugula. Eta gainera Barandiaranek aurkitu zituen teilak eta ikatzak, eta guk indusketan aurkitu ditugu ere harek ikustutako teilak eta ikatzak. Nunbait, hoik izaten ziren testigu, mugarriak jartzeko, harri naturalak ez zirela demostratzeko, askotan jartzen testigu bezala, ikizunak indako zehozer. Kasuetan, ikatzak, teilak eta loko hausak.